Eskerrik asko. Vale. Eskerrik asko Josu eta entrenatzaile eskola eta baitza zuei etortzeatik. Nahi hitzaldia pixka jungo da enfokauta guk gure lantaldean, Joseba Etxeberrian lantaldean, zela enfokatzen duen bai aurkarien analizia eta analizi horretatik nola bideratzen duen partidurako plana, pixkat hori azalduko, asteko lana. Nire lehenengo asmoa zen eta prestauta neukan asteburua baino lehen Racing de Ferroleko aste hori zela egituratu ginen eta ze plan eruan ginen, baina larun bateko eta ero pentsaunean aldatzea. Nire duelo partikular horretan gaur funeral txiki bat ingo hemen eta pentsodot Espainolen kontrako partiduan plana itxia. Batzutan zuaitz gurutxeak esate zeban, drama más tiempo igual humor, orduan humore puntu batekin, asteukara beste itxura temuteko pentsodot Espainolen partiduko itxia. Analiziza, lehenengo atal hontan esplikoko pixkat zela metodologia, astia zela azten da, nire asteko lana, lehenengo eta behin, ni beti aste bat leheno juten naiz, ni adibidez ja Leganeseko partidua ia analiziza bukauta dukat, analizizia egin da dau, bakarrik ja falta da bigarren entrenatzaileak ineon, eta gero aurrero ikusiko zuen bezala bierakin, ni beti aste bat leheno juten naiz, eta metodologia oso erreza da. Hemen ez da inungo gauza raroik eta ikusiko zuen dana errez, lau zatitan, metodologia. Ni lehenengo azten naiz, informe Mediacoach batekin, Mediacoach da gure plataforma nun dauzkun datu guztiak hor sartuta, irudi guztiak, gu nahi duen irudi guztiak filtratu lehizke plataforma horretatik, eta da, ligan bitartez daukun plataforma bat, nun informazio pila dukun, Eta ni lehenengo azten naiz, Mediacoacheko informe batekin, gero ikusiko ze hartzen duten kontutan. Informe hori pixka irakurritan mapa inda gero, partidua ikusten hasten naiz. Azalduko gero zenbat partidu ikuste duten, eta gero partidu horretan zetan fijatzen gan, Partidu hori ikusita gero, lau partidu horiek inicios de juego eta salia balon ikusita gero, filtrau bat, irudi horren filtrau bat. Eta bukatzeko estruktura, zela estrukturatzen duen analiziz hori, Lehenengo pausua Mediacoacheko informe hori irakurri, Eta informe hori da datuak. Eta ni fijatzen naiz posizionamentutako datutan, eta gero ikusikun bezala, aspektu defensibo eta ofensiboa, Eta posizionamentuan fijatzen naiz, aurkari horrek zein dan bere posizioa, Defensa gutxioa era nun kokatuta dukan, ze zabalera defensibo eta ze zabalera ofensibo dukan talde horrek, ze luzera, bai defensan, bai erasuan, bere defentsa nun kokatuta daun, bere porteriatik ze distantzia eta, defensa altu badan, baju badan, zenba metrota defenditzen daen, eta bentaja territoriala, Talde horrek zenba denpora pasatzen daen bere zelaian, ero aurkarian zelaian, Eta azkenengo datu hau, bentaja territorial, juntatzen da aspektu ofensibo eta defensiboekin, da juntatzen da askotan baloian jabetzakin, Ze bentaja territorial horrek askotan esate dutzu, talde horrek bere zelaian pasatzen du denpora asko aurkarianean baino, Orduan, askotan izan da posesioa luzatzen da bela eta bere zelaian. Bentaja territorial asko duken talde asko, adiez oso joku zuzena egiten daren taldea dira, Pasatzen da denpora gehien aurkarian zelaian, baina joku oso zuzena dukelako. Eta orduan posesioa asko geizten da. Ja, datu horre pizkal lotzen juteza. Gero, fijatzen naiz baitza, talde horrek posesioko zenbat pase muten daen. Lehenengo ideia bat itxeko, o joku zuzena daen, o asko jokatzen daen talde badan. Nei asko gustatzen gaten datu bat, urrengoa da, zenbat pase minutuko, ritmo de circulación de balón. Horrek, askotan datu hori hartuta, sailkapenakin zerikusia duka. Ritmo altua dukan talde horrek, sailkapenia normalian antzea kokatuta goten dira. Ritmo de circulación alto balin baduka Leganesek, nik uste dut hirugarrena o laugarrena dala, lehenengo dau, baina goian egongo da, zerikusi asko duka klasifikazioak. Urrengo fijatzen izena da efikaziak. Eta datu hau analista handiak esaten dena da, lehen Miguel Angelek esan dago, areak. Hau da areak. Efikazietan zenbat aukera sortze jauen, baina zenbat ebitatzen daben. Zenbat aukera sortzen daben eta zenbat eduken exito. Efikazia horietan ikusi zeinke konportamentuak bloke bajuan, bloke altuan, datu hori importantia da. Zentruak,
ekipoa da zentratzen da bena, ero barrutikan jokatzen da bena, eta rekuperazioa nun emuten dian. Altura media, bai, kanpo rival, hori asko fijatzen naiz. Orduan, nik lehenengo ideia da, informe hau irakurri, datuak hartu, informea dauzka 171 horri, 171, behar ni bakarrik hartzen ditut honek. Niretza garrantzitsuak hone dira. Beste analista batek, beste datu batzuk erabiliko hau, ero beste talde bati, beste kontestu bat eskatuko jau, ez? Beste datu batzuk. Segurazki Andorra idaguri berdinak ez dozku balio. Ze Andorrak askotan bileuko du ekipoa bloke bajuan defenditzen da benak, eta orduan beste datu batzun bila jungo da. Bai? Baina nik mapa honetatik ateatzen dut gutxoera ze talde ikusi den. Mapa ikusitza, baki gutxoera oin, urrengo pausuan, partidua ikusten hasten izenean, ze aurkari tipo eukikoten. Hasiko naiz partidua ikusten, hau eta gero, eta ikusikot, azkenengo 4 partiduak, bai? Eta gero, ekipo honen, joku irtera denak, eta gero espliko gozean, inizio jo eta salida balon, guk zela banatzen du. Ondo bukatzen dianak, arean sartzen bukatzen da denak. Orduan, liga aurreatu ala, minutuak handixo bat dira. Osea, 4 partido, gehi, hasian izango da 15 minutuko bideoa de inicios de jo eta salida balon, baina liga aurrea junala hori asko lusatuko da. Irudi horietatik, eta atzen dut informeako irudi guztiak. Urrengo pausua, partio ikusi eta gero, partio ikusteko ni daukat estruktura eta gero ikusikun bezala 8 ataletan, nik 8 parametro erabiltzen ditut, eta 8 parametro horietan klikatzen dut, eta banatzen dut irudidanak, irudi horrek filtreo ingot, bale? Ajustuko bai denporan, eta bai baliozten akzioako ez. Zezu partio ikusten zaren momentuan, botonera batekin klikatzen duzu, mozte duzu irudia, eta gero ja filtrau egiten azte zania, esatezu, irudi honek ez doz balio. Orduan, gehatzen naiz, 70 minutuko bideo baten, lehenengo kri bat agero. Horren ondoren, analizia estrukturatzen dut. Estrukturatzen dut, entrenatzailean gustuan arabera, bale? Lehenengo jarriko inicios de juego, gero jarriko salida balón, gero jarriko transición, gero jarriko estrukturatzen dut, dana forma berian astero, bale? Eta hor, azkenengo horretan, patroiak bilatzen saiatzen naiz. Hor ja filtro oso zorrotza dago. Ja, errepikatzen dian gauza konkretutara, ja hor ja, bideo oso zehatz bat ditxot. Eta gehatzen da, 25-30 minutuko bideo bat. Gero dauku, hau inda gero, dauku informe media coach, eta gero dauku gure informe interno bat. Dauku datuen analista bat, Pablo Sanzol, eta honek itxoskuna da, guk eskatutako datu batzuk, konparatiba bat itxosku gure taldia aurkariakin. Hau da, espainola zela kokatuta daun, en efikazia ofensiva, en ritmo de juego, hau da, konparaketa gurekin, ritmo de circulación gu zela gaen, espainol zela daun, bale? Holako konparaketa bat. Hemen ja, datu zehatzak, ez? Patxeko jolasten danean, segero ikusiko zu inicio de juego zedan guretzat, atezainak baloia daukanean, Patxekon salidak ze sektoreta juten dian, azkenengo partidutan, fase ofensiban Braithwaite eta Pere Milla bi aurrelariak gutxi horara nondik mobitzen dian, atakiak ze sektoretatik iristen dian, eta datu hauek nik aste hasieran dauzkat, baina ikusten ditut partidua, osea, 4 partiduak ikusi ondoren. Zeatik, nahiago dut hau ikustia partidua ikusi ondoren, ez egoteko kontagiauta, bale? Datu honek lagunduko oste, agian bilatzen, nik bideoan ikusi ez duten zerbait. Bai? Lagunduko oste, eskerretik gehiago aiatzen badia, bideo hori azkenen momentuan filtratzeakoan eskerreko irudi gehiago jartzea. Ero batzutan datutan jartzozku, ze asoziazio errepikatzen dian gehien. Bale? Baina hau erabiltzen dut, partidua ikusi eta gero, eta lehenengo kriba ino ondoren, bale? Ez aurretik. Da, gehien bat, ez kontagiatzeko gehiegi, hone begiak ez juteko informe honek esate ostana. Datu apaino ni nahi xotelako berdian ze pasatzen da, zelaian ze pasatzen da, bale? Netza garrantzitsua dalako. Orduan, informe hau irakurri ondoren, hasten dira bilera. Osea, hau da, aurreti daun lana, azkar noia, ze gero honena da bukarako emaitza ikustia. Hau da, zela estrukturatzen duen analizia, ze kriba daen, ze hartzen dan kontutan, ze datu erabiltzen dian, bale? Baina garrantzitsuna hemen hasten da. Plan de partido ero, netzat gaurko hitzaldi honen helburua, bale, analizisa zela eramaten duen plan de partidua, hemen hasten da, bale? Zela hasten ga diseinatzen gu irudio analizisa ikusi ondoren partidu hori. Lehenengo eta behin, bigarren entrenatzaileakin, Jorge Pérez egin kasu hontan, partidu baino 72 ordu lehenau, elkartzen naiz ni, eta nik aurkezte jat, 25-30 minutuko bideo hori, bale? Beak aurretik ikusi dau, nik egun balehenau bialtze jat, ikusten dau beak, eta 72 ordu lehenau, elkartzen gagu bisok, baina lehenengo beste krio bat itxeko irudi horiena,
Gero Josebai erakusteko gauza zehatzauak. Josebak ez du nahi 25-30 minutuko bideoa, Josebak nahi du zerbait motzauak. Bigarren entrenatzailea eta artean zeatik, bigarrenak eta lehenengoak, kasu honetan Jorge eta Josebak, ja gutxi gorara hitz egin dabe aurretik, bien artean, aste hortako 11koa zein izango da, gutxi gorara ze plan daukan buruan Josebak, bale? Orduan, Jorge eta ni elkartzen ga, hitz egiten du, bideo horren inguruan, irudiren inguruan, eta ja juten ga, bideo hortako irudiak selekzionatzen, bale? Irudiak selekzionatzen Josebai erakusteko. Horren ondoren, urrengo egunean, juntatzen ga, Jorge, Joseba eta ni, hirurok, eta ikusten du, gubiok indun, ikusi duen 25-30 minutuko bideo hori, 15 minututan utzita, Josebai aurkezte jau, bale? Eta ja Joseba ikusten du irudi horrek, eta ja Josebakin batea, zehazten du jokalari ze erakutziko jeun, bale? Josebak ja, Jorgekin hitz egin dugu, baina Joseba ja garbi dauka ze partidu nahi daben beak, bere buruan inda dauka, ze plan de partido, orduan ja, irudi horiek erabiltzeko, plan de partidoan erabiltzeko, behakin 48 ordu lehenago elkartzen ga. Bai, klaro, horra astu gat esatia, bale? Nik Jorge 72 ordu lehenago, 72 ordu lehenago elkartzen naiz, beak egun bat lehenago ja irudia baduzka, be ikusi dau, nekin elkartu baino le. Eta Josebak, Jorge eta ne ondorengo bileran, Josebak bideoa jasotzen dau. 48 ordu lehenago ez, Josebak 72 ordu lehenago gutxi gara bideo hori ikusten dau. Osea, bea aurkezpena ez dator birgen, bea dator ikusita bideo zati bat, bale? Baina, beraiek, osea, nita Jorgen arteko harremana da aurkariei buruz hitz egiten, eta Jorge eta Joseba ja juten dira diseinatzen beraien artean plan de partido, bale? Orduan, aste guztia gabitza aurkarian hitz egiten, bale? Eta Joseba bere buruan ja badabil lanketa hitzen ze plan de partido ze nahiko daben, ez? Bale? Bai, erantzun da? Bai, eta gero, ja, Josebakin bilerain ondoren, analizi hori aurkezte jau jokalariei 24 ordu lehenago, partidu baino 24 minutu lehenago. Bideo hori da 9 eta 10 minutu artean, ez gehiago, bale? Gero dago, estrategia da hori, baina jokuan bideoa 9 eta 10 minutu, ez da gehiago. Aste guztiko lana, jokalaria, bai Joseba, kuerpo tekniko guztia, eta jokalariak aste guztia informazioa jasotzen dabitz. Naiz da guk bideo horrek aste bukaeran erakutzi 24 ordu lehenago, bale? Aste guztia gu goteo bat, hortako dugu plataforma bat, bale? Bi plataforma, nun guk hor jokalariak eta entrenatzaileak akzesu dauku, bai? Programa horreta, eta guk hor karpetak sortzen du astero, bi karpeta ezberdin, ba jokalarientza eta beste kuerpo tekniko, eta guk horre igotzen du informazio guztia, bale? Hau aplikazioa da, mobilean dauke jokalariak, orduan oso erresa da. Eosi momentutan sartzen die, eta gu hor saiatzen gana da, bideo motza jartzen bat, ez be jokalariei. Guri adibidez bideo luzio badia, baina jokalariei, bai, bideo motzak. Plataforma izena Bipro, eta gure kuerpo teknikoko karpetan sartzen duen bideo badia, aurkari horren, aurkako eta kontrako golak, bai? Aurkarian bideo individualak, bai Jorge Perezek, bigarren entrenatzaile eta Jon Zabalak, atezain entrenatzaileak, erasoko jokalarien bideoak itxe ditu eta juten dira hor sartzen, bale? Aste guztian, gu ikusten juteko. Lehenengo bideo bat, esan duen lehenengo bideo, 25-30 minutuko bideo hori jartzen du prebideo bat, bale? Hor Joseba juten da ikusten, pizkata aurkaria, estrategian bideo bat bezartzen du, prebideo bat, hasierako bideo bat, bale? Bukaeran jartzen du baita ja azkenengo bideoa eta estrategiako azkenengo bideoa. Eta hor, otros jartzen duen leku hortan, badibidez, Eltseko atezaina jokatzen relevantzia asko duka, ez? Asko jokatzen da behakin eta beak baloian irteran gure atezainak bezala importantzia handia duka, Eltseko. Orduan, adibidez, Eltseko atezainan irudiak, o nik, o bigarrenak, atezaina entrenatzaileak, hor sartzen dau, danok ikusten juteko, bale? O guk, o Josebak, eta horre edozein momentutan aplikazio batetik, ordenagailutik, mobiletik, juten gai ikusten gu nahi duen bideoak, bale? Eta hau da guk manejatzen duen informazioa, gure karpetan, bai? Gu denpora guztian kontaktuan gae, norbaitek zerbait interesgarri ikusten badu aurkariana igo itzen dau, aurkariana ero guria, aurreko partidukoa, kornerren bat, jokaldi berezin bat, hau igo dut, tal, eta danok dugu aukera horra sartzeko, bale? Eta gero dago jokalarien karpeta, bale? Bigarren karpeta bat. Eta jokalarina da, karpeta askoz motzoa, zehatzaua, bale? Ze jokalariei gero ikusiko, baina informazioa emun bijakue, baina era gaukeratzeko ze momentutan sartu, eta oso motza, bale? Zerbait azkar ikusteko, hola ikusten da, bale? Eta hor sartzen du, golak alde eta kontra, bale?
jokalarien bideoak, atakantes, bai, erasoko jokalarien bideoak, bukaerako analizisa, aurkariana, eta estrategian azkenengo bideo hori be hor zintzilikatzen du, eta jokalaria edozein momentutan aukera dauka sartzeko, eta ikusteko. Orduan, aste guztiko lana, plataforma honetan, baina espainolen kontra jokatu ginen, atzo entrenamentua, gaur deskanso, ja bihartik aurrea, karpeta horrek sortzen dira, eta jungo gaur informazioa sartzen, etengabe. Nahi da benak, karpeta sortuta dago, eta informazioa sartzen. Sartu bida kontutan, analizisa o bideo bat itxeakoan, ez? Lehenengo, niretzat, analista baten kasuan, eta aurkarian analiziz bat itxean nahi bozu, oso garbi euki, ze partidu ikusiko zuen, ez? Ez da berdina ikustia Español Andorra, Español Burgos, o Español Levante, Español Alcorcón, bale? Osea, nik ikusten du azkenengo lau partidua, baina azkenengo lau partidu horietan balin bado kontestu bat ez dana guri izango, bale? Seguk aurreaka defenditzen du, Alcorcón da gehiago replegien itxoiteko talde bat, partidu horrek ez tozte balio. Igual ikusiko partidu horrek, kontestu danak hor jartzen dut, balio da dela, baina ez danak ez dabe aportatzen. Ikusi zeinke, Alcorcónek aurretikan jartzen bada bloke bat joan zela defendiko da, garbi da, eta hortik zerbait atea zeinke partidura begira. Baina, bideoan ez du ezer sartuko. Banik igual informazio hori ukiko, eta igual urrengo partiduan jakingo urrengo aldaketa izango dela hiru zentraleta pasatzea, baina bideoan ez da ezer jungo, bale? Bideoan jungo dian gauza dira gure kontekstuak, guk sortukun kontekstuak partiduan zehar. Jokalari emute jakon informazioa, informazio gehiegi ez, justua, balio da bena. Informazioa sortu geinke nahi beste, gaur egun daukun aukerekin gaina gure mailetan, informazio pila, datutan, iruditan, baina hor jartzen du, ez? Informazio gehiegipe desinformazioa sortzen dau. Orduan jokalariai gauza oso zehatzak emun, ez? Bideoak sortu bai aurkarien karakteristekin. Hau bigarren entrenatzailea egitzen dau. Bigarren entrenatzailea egitzen dau lan bat, bideo desberdinak sortze ditu, aurkariak zerbait berezio balin bauke, o bat bateko jokalari asko, eroarean rematadore on bat, o bigarren lineatik heltzen den jokalari bat area nola heltzen den, olako bideoak prestatze ditu, eta hamaikakoa emun ondoren, eta berokete irten baino lehen, jokalariei batzu erakuste jau bideo berezin balin badao, jokalarientza prestatzen dago. Hau bigarren entrenatzailea egitzen dago, bale? Eta gero gure lana, o batez be nire lana, da jokalarien demanda jaso eta emun, ez? Aurten ez dago asko, baina urte batzutan tokatzen da jokalari asko eskatzen dela bideoak. Bai beraienak, osea, beren irudia partidukoak, analiziz txiki batekin, ero baitza aurkarianak, ez? Kasu honetan, Jorgek lan handiz egiten dago eta jokalari jaten dago emuten, etengabe jaten emuten dago, baina batzutan jokalaria zerbait berezi eskatzen badae, gu hortako gae, emuteko. Claro, hau beti entrenatzailean baimenakin. Entrenatzailea da hemen erabakitzen da bena, eta bate zerbait eskatzen badago, entrenatzaile galdetu, eskatu doz, temugo jat, eta normalian ez da inungo arrazoik egiten. Baina, hau ez dira kontutan euki beharreko aspektua. Gero, analiziza itxeko, bale? Sandot, oso garbi euki da, guze modelo daukun, ez? Zu entrenatzaile bat iristen danean, Josebak inadidez iritsi zanean, ni lehenengo erakutzi notzana zan, ere ginotzen analiziza, Mirandako analiziza, ez? Ba, jakitzeko gutxioa era, ze analiza honean, eta ber, analizi hori behantzat baliozkoa zan, ez? Beha esan zeban, bueno, eren jokatzeko era zala, bideo hortan ikuste zala, baina era jokua banatze zebela fase desberdinetan, ez? 8 fasetan, 4 erasuan eta 4 defensan. Orduan, kontutan hartzeko, analizia itxeako orduan, 2 fase horretako 4 momentu horrek, ez? Orduan guk banatuta duzku jokuan faseak 8 zatitan, bale? 4 fase ofensiba eta 4 fase defensiba. Hortik hasita, hasten gara ikitzen, analiziza eta partiduko plana. Segero, Josebak, txarla emateak orduan, fase 8 parte horren agerbaitzen du, bale? 4 fase erasuan, 4 fase defensan. Baina, kontutan eukibi da, analizia itxeako orduan, nik kontutan eukibiot, Josebak nahi da bena, ez? Nik ezin sartu bideo bat, salida bat baloiana, guk ez du erabiliko, ez? Nik Joseba erakutzi diko gutxioa era, beak nahi da bena, ez? Eta orduan guk, zela banatzen du? Fase horrek, bale? Erasuan, bale? Inizio jo, ero baloian hasiera zela izango zan, ez? Eta hori 3 zatitan banatzen du, bat, atezainak, ateko sake bat, bale? Zela hasten dian, bale? Joku dinamikoan, adibidez, atezainai baloia emute jauko nian,
ze konportamentu dauken, ero golpeo zuzen badanian, ez? Bloke itxian, ze konportamentu dauken, hori analizatzen du. Lehenengo zati izango zen, irteera, bale? Orduan, hau izango zen, atezainak baloia daukanean, talde horrek ze konportamentu daukan, bale? Fase ofensiban bigarrena, baloian irteera. Ze dibujo hartzen daben, aurkariak baloian irteeran, ez? Laukin ateatzen daben baloia, lateala baju daen, altu daen, hiruko irtera bat itzen daben, ze struktura hartzen daben fase ofensiban aurkariak. Gero, atake posizionala. Talde horrek aurkaria bloke bajuan dagoenean, zer erabiltzen daben? Barruko joko erabiltzen daben, kanpotik. Hau ez du asko sartzen bideotan, segu ez gat talde bat bloke bajuan denpora gehiagi egoten gana. Vale? Gu saiatzen ga bloke bajutik altura askar pasatzen. Ez ga eroso egoten bloke bajuan, eta orduan gure bideotan momentu hau oso gutxi azaltzen da. Aurkariana oso gutxitan azaltzen da. Vale? Eta ero, transizioak. Zela hitzen daren transizioak aurkariak. Vale? Eta ero, fase defensiboan. Fase defensiboan dia, lau momentu berdinak, baina buelta emun da. Vale? Bat izango zen, presioa zela hitzen daren, baloian irteeran, bai atezaina dukanean geldian, bai dinamikoan, ero bloke itxian. Vale? Bigarren momentu izango zen, baloian irteeran presioa zela hitzen daren, vale? Aurkaria zela on jarrita, osea, zela presionatzen daren, hiruko irteera bat, lauko bat, vale? Replegian ze konportamentu daukan, hau sartzen du, segun ze taldeen kontra jokatzen duzun, itxoingotzu behian, orduan replegeko momentuak, bai? Eta hau transizioak. Eta transizioetan bi momentu, ez? Baloia galduta lehenengo momentu hortan zeitzen daben, eta gero replegia zela dan, ez? Hau da, nire botoneran dauzkaten momentuak, bale? Bai? Ni partidua ikusten ahonean eta klikatzotenean botonera, nire botonerak marrazkio dauka, bale? Orduan, nik hemendik, fase honetatik, eta atzen dut, aurkarian analizia, bai? Eta fase hauetatik eta baita plan de partido, zein izango da. Bale? Orduan, honena da ikustia, ez? Zela eraikitzen duen. Bale? Orduan, hau izango zen, analizi bat, azkar noia igual, ez? Osea, zuek, Josu? Ondo, bale. Hau izango zen, gure analizi bat, bale? Hau da, jokalaria ikusten daena, kasu honetan gehitu dut gure plan de partido, bale? Jungo naiz esplikatzen, analizi honetatik gu plan de partido zela diseineu ginen, eta ero partiduan ze gertau zen, bale? Bukaera ez dut kontauko, baina zela juntzan, bale? Orduan, espainolen struktura, amaikakoa kinelein baginen asmauko ginen, hau izen zen amaikakoa, bale? Eta eren struktura zen, defensan lau bi, bai? Eta erasuan aldatzen da, bale? Cabrera kasu honetan sartzen zen barrurutz, Jofre gehatzen zen kanpotik, Lilali bestalde, eta barrutikan kuadrau bezalako bat, ez? Puado eta Pere Mila barrura sartzen zian, eta hor kuadrau txiki bat, ero margotzen zen, bale? Eta breik gora, bale? Bale. Amaikako ginen aurreko partiduan, Mirandesen kontrako partiduan, bale? Guk aposto ginen, analizi guztia Mirandeseko partidura. Amaikako honekin, Cabrera lateral eskerra jolastuta, eta Ramisi beti gustatzako hiruko irtera bat itxea, gehatzagon bakarra zen, Cabrera sartu, Jofrela kanpotikan, baina espainole normalian jokatzen dugu. Erdilari batekin, bale? Bi interior barrutikan, eta gero bi goian, bale? Baina kasu honetan, amaikako horrekin, gehatzen diana da, Keidibar eta Aguado, bi, bakarra gehatu biharrian bi. Orduan zen, oinarte ibilidean aitzen aldatuta, Mirandesen kontrako amaikakotik hori izan diferentzia. Barrutikan eukiko inola bi erdilari. Bale, bat euki biharrian, espainola kasu honetan bi. Orduan, gu azte guztien hitz egiten juginan, eta gure bai Jorgekin eta bai Josebakin filtro hori egiteak orduan, zan genuen, jokatuko dana, bi mediozentroin jolastuko da dela. Orduan, plana aldatzen da, gu esaten genuen, bueno, gero, amaikako aldatzen bada, aldatuko, baina gure plana izen zen pentsauta, era jokatuko zela bi erdilarikin, bi pivotekin o bi mediozentrokin, bale? Orduan hor, gauza bastante aldatzen zen, bale? Lehenengo beti analizia azten ga, bai, erasotik, aurkarian erasotik, beti horrekin azten ga, eta bukatzen du defensakin, bale? Ni Joseba eta Jorge etorri horretik, bai gaizkakin eta bai mendikin, beti azte ginean arrebez. Defensakin azte ginean, eta bukatzen ginean erasoki. Joseba etorri zan, eta bere lau parte horrek, o sortzi zati horrek,
erasotik hasten dira, bale? Orduan, hasten ga, inizio jo, bale? Zaten du, ateko sake bat, porterua geldi, ez ginun jarri irudirik zela hitze zeben, ze azkeneko partidutan, bai Mirandesen kontra eta bai Eldensen kontra, gora jute zeanian presionatzea, espainolek hitze zeben azan, zuzen jo, bale? Baina, ez ginun bideo jarri, baina guk hitze ginoan partidu horretik, eta gure struktura izango zala, baloian irteran bezala, bale? Lau bat jarriko ginala, bale? Bautista goian, Stoikov eta Ketxe goiti botatzen, eta bi erdilari horiei presioa bai Mario Sorianok eta bai Mateusek, bale? Orduan, gure aukera hau izen zen. Presionatzeak orduan, gure aukera hau izen zen. Gure planan barruan sartu zen hau, bale? Eta egia esan, erak alternau zen, bale? Golpeo zuzena eta irteera, bale? Baina partidu hasian, ikusiko zuen bezala, hasi zian zuzen jotzen, bale? Baina gure plana izen zen hau, irudik ez ginoen sartu, baina gure plana izen zen hau, bale? Bale. Gu pentsatzen ginoen, era joko zela dana bloke itxian, bale? Eta hor aurreko partidutan, bi aukera zen bat, zuzena, Braithwaite ero Pere Milakin, bale? Golpeo zuzena, eta hortik jokatzen hasi, ero bigarren aukera bat, puntakin jolastu jarrian, Cabrera zelaian zeukela jakinda, Cabrerakin irtetzen zian, golpeua bandara eginda, bale? Bale, gure plana zein izen zen? Gure plana izen zen, Peru nolazkoain, bale? Jungo zala, disputa guztitara, eta lauko lerrua mantenduko ginoala. Mario Soriano etorreko zala, Ketxe itxi, bale? Baina Peru berdin zen, baloia, bandara balin basoiaren ordira, Peru nolazkoain izango zen disputa gute zana. Cabrera balin bazan altura hartzen zebana, Peru Cabrerakin, bale? Gure plan de partido hori izen zen. Hor ikusten dan bezala, bale? Disputa beti Peruk. Gure lauko lerrua ondo jarrita, eta gero barruan ondo kargauta, Aketxe, Mario Soriano, bale? Hoiekin bigarren baloirako. Bale? Eren plana joku zuzenia izen zen, Cabrera bilatu. Guk ikusi ginen bezala, Mirandesen kontra, bale? Eta hor, oin ikusten dan bezala, beti Peru. Eta gure atzeko lerrua ondo batuta, bale? Gero, irtera baina dinamikoan, bale? Hemen, analizian ikusi ginoan esan, espainolak bere atezaina erabiltze zebala asko, seguridadeko pase bezala, aurkaria banatzeko eta gero zuzen bilatzeko. O bai Patxeko beak, ero bai zentralekin pase bat emun ondoren, aurkari eraman, golpeo hori bilau eta bigarren baloira fuerte jun, bale? Orduan, bi erdilariak asko etortze zian berutz, bale? Bi erdilariak Aguado eta Kedibare geizte zian apoioan, bale? Eta Patxeko kasu hontan golpeo zuzena, bale? Erak atezaina asko erabiltzen da hortako, bale? Atzea jokatzeko bilurrik ez dauke erabiltzen da atezaina, gero zuzen jotzeko, bale? Eta gero Pere Mila Braithwaite bigarren baloi hauetan onak dira, bale? Eta altura asko hartzen da. Bale? Ikusi da bat, eraso bat, bale? Eta oin bigarrena, bale? Hemen, atezainak, bale? Denpora duka atezainak kontrolatzeko, zentralakin jolastu, bale? Aurkaria oso gora juten da, ja aurkaria asko banatzen dabe, golpeo zuzena, hor ondo, aurpegira ondo doiatz, bi erdilaria, bai Kedibare Aguado, bigarren baloia irabazi, eta gola. Bale? Bale. Orduan, bakiu fase hontan atezaina erabiltzen dabela, bale? Aurkaria banatzeko. Orduan gure plana zein izen zen, denpora kendu atezainai. Aldan neurrian, Bautistakin, distantzian balin bazegoan, saltoin, denpora kendu, zentralei askar saltoin, denpora kentzia, denpora kendu askar. Gure plana zen, atzeaka jolaste zebenian, gora askar irten, bale? Hortikan, bale? Eta, beste hurrengo momentura jungo ginen, bale? Baloian irteera. Esan duen bezala, guk jokatu ginen, gure plan guztia, espainola egingo zebala bi erdilarikin urten, bale? Barruko Kedibare eta Aguadokin irten gozala. Orduan, bale? Hor jartzen duzela batekin o bikin juten dian, baina guk irudianak hartu ginen nola, bale? Erak beti,
iruko irtera markatzen dabe, Ramisen zeina dau, Albaceten, Tenerifen eta oin Espainolen, bale? Hor ikusiko da, Cabrera etorri da erdira, bi altura kanpotik, oso zabalik, bai Jofre eta bai El Hilali handik, eta ikusi, Kedibar eta Aguado oso bera. Nik datua ikusi nabanean, hasieran esan dut zueten datu horietan, bigarren entrenatzaile esan dutza, hosti, esto no es el equipo de Ramis. Ondio partido ikustek esaten dutzan, jode, pase asko dauzka, inoiz baino gehiago, Ramis oso zuzena da, iruko irtera bilatzen dau, baina askotan profundidadea jolasteko, o zentralako lateralak, bale? Eta Espainolen pase gehiago erabiltzen dau, bale? Eta bere zelaian pase gehiago emute ditzu. Orduan, zanean, ostia, fijau nahi ze detaile da ono, ez? Ta, bi erdilari horrek, Kedibar eta Aguado dia baloira asko gerturatzen dira erdilaria. Orduan, beraiekin pasia bilatzen da, noizian behin, bale? Orduan, erak beti, iruko irteera, ikusi Kedibar eta Aguado, apoio, eta gero goian zela geratzen dira. Braithwaite eta Puado eta Pere Milla beti amenaza. Bale? Hor superioridadia sortzen dabe, eta gero golpeo luze bat. Bai? Askotan bukatzen dabe oso luze jolasten, Bale? Berriz ikusiko da, Cabrera sartzen hor, iruko lerro bat, bi medio zentroak apoioan, Kedibar eta Aguado, hor Laukiba margotuta Pere Milla eta Puadokin, eta ikusi kanpoko biak ze alturan daen. Bale? Osea, oso goian. Bale? Eta hau bai da Ramisen ekipoa, zentralak denbora balin baduka, espazioa golpeo hori, eta kasu honetan Puado, uste Puado dala, barrutikan, bale, profundidadean desmarke bat. Hau bai da Ramis, bale? Orduan, hau kontutan euki da. Osea, kontutan euki da, gure bizkarreta amenazak, baina kontutan euki da, Aguado eta Kedibar etortzen badea, eta denbora balin baduke jokalari oso onak diala, bale? Orduan, gure planeako ja bagabitz ikusten bi desberdintasun, bale? Apoio horrek eta golpeo horrek, bale? Eta fijau dana diala, Mirandesen kontrako irudiak. Berdina Cabrera, bi medio zentroak apoio, bale? Ki horretan, eta gero ja oso vertikala. Bale, eta oin gure plana. Zein zen gure plana? Gure plana zen, bale. Ere jalba da, denpora eseman iruko hori markatzeko, eta fijatzen bazate, markatzen da momentu bakarra, iruko salida hori da, falta baten hasiera, sake banda bat, bestela gure helburua zen, ez eman denporaik, lauko hori dibujatzeko, orduan, dana zela euko ginunez, beraien joku dana, eta iruko hori markatzen bazeen, oingo bezala ez, alboko sake baten, vale, zela inpresinua ez, eta hemen ikusten da, oin ikusiko da, vale? Zela, gure Soriano, Mateus aurreatze zela bere posizioa, Kedibar eta Aguadon kontra jokatzeko, vale? Lehenengo bia hori moztu, barruko bia hori, eta gero, beraien zentralak ez jasotzia, denporeik ez eukitzia, vale? Golpeo luze horiek bilatzeko. Eta hortako, Aketxek eta Stoikovek, kanpotikan, bi zentral horiei, vale? Kanpoko bi zentral horiei, presioa oso azkar bota, vale? Eta askotan gehatzen atzian, vale? Bi zentralak, bi puntakin, Perun laguntzakin aurretik, eta Peru zan pizkean zuzentze zebana, bai Mateus eta bai Sorianoi, ero koberturakin Arbilai ero Berrokali, vale? Eta lateralak pres salto itxeko, vale? Orduan, bai, atezainak, ja beha golpeatze zeban, ze inor zeban bilatzen gertu, baloi hori jasotzeko, vale? Berriz, vale? Berriz, hasiera bat falta bada berriz, horrekin dibujatzen dira, baina, gure reakzioa, Bautista gora, Mateus pausu bat aurrea, vale? Mateuse pausu bat aurrea, Peru laguntzak itzen, vale? Peru asaltzen da hor, eta hor itxo, vale? Denpora kendu. Ere, vale? Oin berriz, oin dauke aukera dibujatzeko atezainak baloi hartu da belako, vale? Baina ja Stoikoven amenaza, kanpotikan, vale? Barrutik, presioa, vale? Eta hor Arbila begiratu noaino irtetzen dan, baina Peru nun sartu dan, vale? Peru jokatzen zean, o sartu ero irten, vale? Kasu honetan presioan berandu junga, baina atzeko lerrua nahiko kubriuta genden, vale? Berriz, alboko sake bat, lehenengo pase hori Bautistak utzi, vale? Eta hemen ja Stoikov, alba denpora kentzea jun, bai? Ja Aketxek
oso ondoan alturan, salto itxeko, eta barrutik Keidi Barreta Aguado presionauta, bale? Kasu honetan golpeua jotzen dau, bueno, gure zentralak pres baita jakinda erak bizkarrea jolasten dabela, bale? Pres baita bizkarra zaintzeko, bale? Bale. Beraien beste karakteristika, bale? Kanpoko bi jokalari horrek, bale? Bi moduta jokatzen da. Alturan hartzen bada baloia, zentratzeko da, ikusiko ze llegada ona duken area, eta eren apoioa baju balin bada eta bizkarra distantzia balin bada, barrutik apurtzen den jokalari bati, etxan hostia espazia sartze jauge, bale? Bai Pere Milla eta bai Puado, beti da prest bizkarra apurtzeko, bale? Ikusten du hemen, El Hilalik ez dugu hartu altura, bale? Bere hurrengo pasia da, profundidadea, barrutikan apurtuko den batentzat, bale? Bai? Toin berdin, bai? Ikusiko da berriz. El Hilalik ez du altura gehiagi hartu, baina beraien ideia da atzea ez bueltago, aurrera jolastu, bale? Eta hor berriz, ruptura bat, bale? Kasu honetan Racinyak ondo kontrolatzen dago. Bale? Eta orduan, gure kasuan, jakinda baloia kanpoan dagoenean ze amenaza dukun, bale? Bentajak. Hemen ikusten da berro, barrura jun biharrian, bale? Atzeaka korrikaia bentaja hartzen. Badezpada, bentaja hartzen. Bale? Ez da emun situazio asko, olako situazio asko, baina hor ikusten da zela informazio hori, bazeukun eta ikusten da hemen bizkarrak ze ondo zaintzen da, ez? Linea hori denpora guztia dinamiko da hon, bale? Eta gero hori, gero da talde bat, area oso ondo iristen dana, bale? Lateala profundidadea hartzen badabe, area jende askokin. Bale? Hau informian jungo zan gauza bazan, osea, bigarren lineako llegada horrek, aurrelariak ez dira arean daenak, area heldu itzen dira honek, Braithwaite, Pere Milla, Puado, inoiz ez da arean, area iristen dira beti korrika. Hor ikusten da, bale? Eta beti 3-4 jokalari, Orduan, hau informazio bezala, bale? Bale, orduan, beraien fase ofensibo eta guk zela planteo ginen, bale? Ikusi dianak, irudiak beraien adia jokalaria ikusi zebenak, eta gero guk partidura zela eroan ginoan, bale? Urrengua, defensan, bale? Erak, hasieretan, bale? Rombo bezala jartzen dira, bale? Bi aurrelari gora, romboa zelai erdian, eta lauko linea bat, bale? Orduan, Mirandesan helburua zan, bai, o golpeo, ero bestela jokatu latealana hau eta latealakin progresioa bilau, bale? Gure kasuan, ere hilatze jau aukeratzen, bale? Hemen ez ginen ezer preparatu. Hau da eren erabaki bat, hau ez da guk hitz egindako ezer, bale? Guk itzen duna da askotan plan de partidon, era aukeratzen da. Azkenean Arbilla, Berrokal, Luka, jokalari hona diankiakin, ere ikusten da kontestu bat, konfiantza guztia duku erekin, ikusten bada kontestu bat aukeran jokatzen irtetzeko, libre. Ikusten bada kontestu ez tala ona, bale? Golpeo zuzena. Eta gu bai prestatzen duna, golpeo luze hori zela ingunez. Kasu honetan pentsauta zeukun, Peru aurreatu eta Peru izetia pizka jasoko zebana. Bale? Kasu honetan era aukeratzen da, Arbilla, Lukak inasi, eta jokatzen irten, bale? Baina hau da eren erabaki bat, hau ez da plan de partido, bale? Hau da eren erabaki bat, bale? Bale, hemen. Gure partidua hemen azte zen, bale? Era da ekipo bat, ez da oso presionantia, asko gordetzen da talde bada. Orduan, atezainakin jokatzen duzun bakoitzean, era juten dira, baina jokalari bat obi, ez dauka presio horrek, ez dauka kontinuidadeak. Orduan, zure bentajak azten dira, atzea emuten duzun pase bakoitzean, bale? Eta gure kasuan, Luka zidan eukita, asmoa zen erakustea. Orduan, eren konportamentu erakutsi gontzen, baina konportamentuan nun baloirik ez da lapurtzen, bale? Zela Mirandesak, bale? Bileuzean pase bat atzea, hor puntak salto itzen dau, baina estruktura hartzeko denpora dago, bale? Kontrol, pase ikusi, atezainak baduka denpora,
Vale? Eta pase batekin ja, osea, bentaja guztiak irtetzen da. Batzuk jeten dira, beste batzuk ez, taldea banatu itzen da. Vale? Ez da talde bat sinisten da presio altuan. Bai? Orduan, guk planan barruan, zainun, Lukakin jolasten duen bakoitzean, aukera balin badago, emun aukerak, zabaldu, vale? Eta jokuai kontinuidade bat emuteko, ero aurreaka jokatzeko, igual Lukakin apoio bat, vale? Ja bentaja da. Kasu honetan Lukakin jolastu du, bigarren recepzio arbilako solasai, eta irten gagorutz. Vale? Pase bat atzea, atezainana aurrea iristeko. Hemen berriz, bale? Ikusi. Ja, anaitz zabalduta, barrutikan, Perun apoio batekin, ja presio guztia apurtuta, eta bi jokalari eliminauta, bale? Zuontan, ez dauku progresioik, bale? Baina, ja, estruktura hartzeko, oda, aurreak ajuteko, ero denpora irabazi estruktura hartzeko, bale? Ze partidu hontan, erasotzeko estruktura oso importantia zen, bale? Ikusi, berriz, ez da inongo irteeraik, atezainakin denpora irabazten du. Vale, ja bentajak. Beak hartu hau, arbila zabaldu da, hau guk asko erabiltzen du, normalian, atezaina askotan erabiltzen du, beha partidu hontan zan oso garrantzitsua, vale? Bai, pase horrekin, anaitzek irabazten du denpora zabaltzeko, vale? Eta ja, metro batzuk zabalduta, ja, progresio bidea bilatzen du. Vale? Eta gero, bloke itxian, vale? Vale, erak bloke itxian, normalian, erdilari bat salto itzen dau, eta lauko lerrua mantendu itzen da, vale? Lauko lerrua atzeru juten da, eta erdilari bada normalian salto itzen da, vale? Baina oso bloke itxian jartzen dira, vale? Kanpoko jendia oso barrura etortzen da, orduan, alba da, barrutik irabazten dana, kanpo irte bida, vale? Bida. Vale, hemen berriz, vale? Osea, gehoztu ikusiko gure irudidik, segudan atzetik hasi ginen, baina, bueno, planan barruan zan, Peru aurreatu, bloke zuzena nahi bagin, o golpeo zuzena nahi baginuan, Peru aurreatu eta Perukin jolastu, vale? Baina, informazio bezala erak zela itzen da, vale? Vale, gero, baloia irteeran, erak ze presio, espainolak, vale? Hau, Ramisen zeina da, lau bi garbi bat, vale? Eta guk, hau Jorge eta Bion artean, Joseba erakusteko, aukeratu ginoan esan Levante, bale? Zeia Jorge etorri zanekin neana etorri zan informazioakin, bueno, 11 honekin jolastuko, eta 11 honekin gure baloia irteera izango da. 3, 1, 2, bale, eta 2 kanpotik. Osea, Levante erabiltzen daen dibujo berdina. Orduan, guk aukeratu ginoan Levanten irudiak, segero nahiko ginoan irudi honek erabili ikusteko zela gure konportamentua, bale? Orduan, espainol beti lau bi, vale? Repliegue medio hasten da, baina bukatzen da oso hundiduta. Osea, hau Ramisen zeina da, total. Vale? Eta orduan, Keidi bare da, pixka salto itzen da hor erdilaritatik, baina ez dauke ohitura hundik salto itzeko. Vale? Hor berriz ikusten da, lau bi, vale? Oso garbi. Vale. Beti dago jokalari ba libre. Gure lehenengo linean, 3ko irtera markau eskeo, beti dago bat libre. Beti dago. Orduan, beti bilatzen da aukera. Ezin bada aurreaka jun, atzeaka pase batek, urrengo biak aurreraka jokatzeko aukera emuten da. Hemen Mirandez, vale? Bi erdilarikin, baina pixkat ikusteko lehenengo lerro hortan zela daun beti bentaja. Vale? Eta, gero, urrengo 3ko irteerai, eren presioa. Batzutan zeitzen da, bale? Seguk, basekun 3ko irteeren goinoala, eta Puado da bakarra alde hartatikan salto itzen da, bale? Jofrero eskerrekoa da gehiago latealai jarraitzekoa, eta Puado jokatzen bago eskubitik, beha Puado beti dago, ez dauka pazientzia, bale? Puado beti dago erdibidian salto itzeko, hor ikusten da bezala, bale? Eta hemen ikusten da zela Mendesekin, Jofre denpora guztia daun zaintzen, bale? Oin irten da gorutz, baina
hemengo puntak distantzia gehiago dauka, ze bestaldian Puado dago salto itxeko prest, bale? Orduan, zein ginoan guk, bale? Gure plana izen zen, gero ikusikoan bezala, hiruko irtera batein, bale? Lehenengo lerruan pazientzia, bale? Eta hor ikusten zuen Puado zela daun prest salto itxeko Mateusi, bale? Orduan, Mateus oso bera jeitsi, eta Puado irtetzen bazan, ja hor bi aukera sortzen zian, bale? Eta hori ez pasan sortzen, baina estoiko filuze, bale? Baina, eskerreti bazekiun Puadon salto hori egongo zala. Bale, berriz, Mateus, ikusten dan Jofre zela don Tejeron zain, eskubia oso ondo itxizozkoen, baina hemen ja Puado salto itxeko, bale? Eta hemen ja aukerak sortzen dira. Bale? Bale? Sorianokin eta Riosekin pizkat alturekin jokatuta, Puadon salto horretan beti zabaltzen pase bat. Bale? Eskubiti zaila zen, hemen ikusi ja zela daun salto egiteko prest. Bale? Mario Soriano nola etorri dan, eta gero, hau agerreko oso ondo detektatu zen, hau esan plan de partido, bale? Hau guk provokau ginen bai Mario eta Riosekin, baina gero ager oso listo, detektatu zen, keidi bare, Mariokin irtetzen bazan kanpoa, beha eskubitik barrura etorri, bale? Hau hitz egiteke, erak sortu zeben, baina, bueno, movimentu horrekin sortutako gauza bat, ez? Batzutan nahi barik, bi momentukin hirugarren bat sortzen da, ez? Bale, eta gero, hau da ekipo bat, esan duna ez, bentaja lehenengo linean dago beti, 3-2 kontra. Gehi medio zentro horren apoioakin askotan 4-2 kontra. Orduan, pazientzia, ez dago baloia luze jokatu biharri, bale? Pasia saltzen da, irudi honek sartu ginoan ikusteko pixkat, bale? Zela, pazientzia ukidan. Eta hau da talde bat, posiziotik jokatzeko. Zentralak ez dauke konduzio biharrik, ez dauke linea bat konduzioan paseo biharrik, bale? Distantziatik pasiak emunda, superatzen da, bale? Hor beti bentaja lehenengo lerruan, orduan pazientziakin, bale, ez da golpe horren biharrik, baskulazio barik. Bai. Oin ikusiko da zela bentaja nahi bari sortzen da, ez? Gure ideia izen zen, bale? Hor jartzeko jugar desde paraos, ikusiko zue, berrokal hasiko da konduzioan, eta azkenian beha jungo da horman kontra, ez? Hor lasai gehatu, segi zirkulazioan, bale? Pazientziain jokatzeko partidua zen. Bale? Toin ikusten da. Bale? Gure ja, Levante hasi zen emuten pista batzuk. Gure ideia beti izaten da baita 3ko salida batin, baina, bai? Levanten partidu ikusitxa, ja ikuste zen, lehenengo lerruan bentaja, hor barruan bat geldi gehatzen bada, aurkitzen da pase hori barrutik, eta hurrengo aurreaka, beti. Berriz, bale? Beti emuten da denpora asko 3ko lerro bat itxeko. Vale? Hor ikusten da hori horrei barrutikan apoio bezala. Bai? Pazientziakin, beti norbait azaltzen da, bale? Bere bi erdilariape beti dauke tendentzia defensan kontra juteko, atzerutz juteko, orduan barrutik beti azaltzen da bentaja hori. Vale. Eta hori guk zela bilo ginen, bale? Beraz mo izen zen beti Mateus jarri hor, Peru bi aurrelarien atzetik, asko zabaldu, berrokal, orduan bigarren presioan ja puntak ezien aiatzen, vale? Hor Peru azaltzen da beti libre, bigarren zirkulazioan aurpeiz jokatzeko beti azaltzen da, eta hortik aurrera ja progresioa oso errez, bale? Hor zan, batez be 3ko lerrua ondo zabaldu, pazientzia, Peru mantendu barruan, eta ero, Aketxe eta Mario Soriano hor bizkarretan, bale, pazientzia euki, jokura ez aiau, jokua beraiena iristia, ez? Ez beraiek etorri, jokua. Bale, hor ikusten da, 3, Peru,
Ager eta Mario, vale? Eta gero ja, hor superioa sortu barrutik, 5 jokalari horiekin, bai? Hor pazientzia, lehen esan duten bezala, zan distantziatik jokatzeko, vale? Peru, Mateus, oin ikusi Mario Soriano, vale? Mateusek bestaldea, baina hor aukera desberdina zela sortzen dira. Eta gero ja, posizioan egotiak, zelaia ondo okupatzea laguntzen dago, ez? Bigarren baloietako, ero presionatzeko, baloia galduta gero. Vale? Berriz, ikusten da, hiruko lerrua, ez da irteeraik, atzeruz pase bat beti bentaja da, talde honen kontra. Vale? Hiruko lerrua, Peru, ikusi Soriano eta Ketxe beti bizkarreta mobitzen, vale? Eta hortik ja bilatzen ginoen soluzio danak. Aketxe, Peru aurpegiz, Peru beti libre gehatzen zen, Mariok eta Agerrek bi erdilariak fijatzen zebelako, 3 zentrala bi aurrelariak eta Peru eta Mariok bi erdilariak. Hor ja barruti bentaja. Plan honek adibidez, Racingan kontra ez du balio, ez? Zer Racinak Aldasoro ero Inigo Perun kontra bietako bat irtengo zan seguru. Orduan hor igual beste zerbait bilobiko ginoan, ez? O Ager jeitsi gehiago, ero Mario gehiago, hor beste plan bat izango zan. Baina partidu ontako plana garbi zan. Hor gero, planak horra aldatzen dira, ez? Ikusitxea zeitzen den aurkariak. Vale? Hemen kasu honetan Peru beti geratzen zen bakarrik. Eta ja hortik, superioridade horrekin, gehi Mateusen posizionamentu hori, batez be, Mario eta Ketxen, ez? Pazientzia hori hor bizkarre egoteko bi erdilariak horre ukitzeko, vale? Ba hori pixkat, plana, beraien presioei guzela irten, ez? Da, esateotzut, Racingan kontra plan honek etzean balioko, ba igual, kasu batzutan bilaudu 3 irtera bat eta bi erdilarikin, ez? Eta gero laukioa barrutik, guk hori be bilaudu, baina kasu honetan nola balio zan. Eta gero transizioak, ez? Erak zela transitatzen da. Ez da ekipo bat altu lapurtu eta transizio azkarra dukana, transizio hona duka atezainak hartzen da benean, ero jokaldi arean bukatzen da nean, bale? Bai, batez be atezainak azkarretatzen da delako, baina ez da ekipoa transizioan oso azkar irtetzen dana. Vale? Da gehiago bukatzen da nean, o atezainak hartu, bai? Eta barruko pase horretan. Eren transitatzeko modua hori da, ez? Atezainak hartzen da benean, momentu hori. Vale. Hemen berriz. Osea, zelai erdian gutxi lapurtzen da, goian gutxi lapurtzen da, replegatzen da delako, baina hemen behetikan badauke peligro hori, ez? Eta batez be, Braithwaite baita beti oso altu gehatzen dalako. Vale. Gure plan hau gehatzeko, batez be, ondo atakau, vale? Gure plan hau gehatzeko zan, gure irtera ona itzen baginoan, eta danok batea elkarrekin jun, ez? Pasiak lotuaz, osea, presion transperdia honengo zan, zelaia ondo okupautekiko inoelako, kasu honetan bezala, ez? Bakoitza bere posizioan dago, baloia irtera ondo indulako, vale? Baloia galtzen du, baina ondo kokatuta, presion transperdia hon bat itxeko, vale? Peru bere tokian, baloia atzeti laguntzen, bi zentralak ondo, Mateus gertu, vale? Orduan, plan honena transizio hori mosteko, ondo atakau, ez? Ondo kokauta. Lekuri galtzeke, vale? Musikoa beste bat. Uste da, bakoitza bere tokian, vigilantzia honak, vale? Hau izen zen gure plana, batez be, ondo, erasuan ondo egon, vale? Orduan, pizkat, hau da gure lan itxeko era, ez? Esplikazio gehiago duka, igual, analizizan inguruan, eta hola, baina batez be nahi neban erakutzi zela itzen duen, ez? Zein dan bideua, erakusten duen bideua, eta gero gure plana nundi juten dan. Eta gero batzutan, partiu batzutan indu lauko irtera, beste batzutan irukoa, batzutan junga biki presionatzea, partiu honetan iruki jute ginean, eta barruan hombre a hombre, erak erdilarioa alin bauke gure erdilari batek ez da posizio hori irabazten, media puntakin, orduan plana alteratzen da. Estilua ez, baina plana bai, bale? Ze Josebak oso garbi dauka, bere jokatzeko era. Orduan, plana erabakitzen daena bea da, lehenengo, 11koa kontutan eukitzea,
eta gero ze aurkari daukan. Beak elegitzen dau plana, eta gero guk irudiekin, bai Jorgek eta nik laguntze jau pixkat situatzen ze aurkitukun, ez? Aste horretan gure aurrian. Baina, batez beak oso garbi dauka bere ideia eta ideia hortatik hasten da plana. Ez da hasten aurkarian matizak hartzen dira, baina bere ideia hortatik hasten da plan guztia. Orduan, hau da hola bizkor erakutsi nahi nebana, eta batez be dolu hau pasau, ez? Astontako, ez, gauza asko ondo inginu, baina galdu. Osea, gugola batzutan, eta ez da galderaiko balin badago, ez da aldetik. Guk kasu hontan dan aposto ginuan Mirandez. Irabazin zeben, eta, esaten nio, repeteuko hau, ero plan B buruan egoten da. Osea, eta batez be, Josebak oso garbi zeukalako baina Jorgek eta nire ikusi du baitza plan B hori erena, ez? Batekin jolastu eta bi interiorrekin, hori ikusi du. Orduan, guk 11ako ikusten bu, eta hor zelaire irten aurretik, pixkat pauta batzu markatzen du. Txarla bat egoten da, partio aurretik, eta berotze irten aurretik beste bat, 11akoakin, ez? Zerbait desberdina ikusten bu, pixka zuzentzeko hor. Eta plan B egoten da. Baina gero sobre la marcha, Osea, bigarren mailan eta batez be aurten, beste urtetan ez, baina aurten dago, entrenadore asko, partiduan ziar asko interbentzio asko dukana, Leganés bat adibidez. Orduan askotan irtetzea zelaira, eta ez da espero zinuan, Zaragoza, orduan askotan tokatzen da aldatzea. Gu gutxuara hitzein daukitzen du, baina plan B, bai. Igual landuta esain beste, baina garbi zein izango zen plan B. Ze dana landu ezin da, ez dakit. Azkenean zure postua da bat eta horrekin, ez? Baina pixka buruan egoten da plan B, Eta batez 11akoa jasotzen zuenean ordu eta erdi lehen hau, hor ikusten da, ez? 11akoakin ikusten da ze itxureukikoa den talde horrek. Lehenengo datu horrek esan dutena posizionamiento eta horrek eta radiografia bat. Osea, eskema bat nire buruan, hau aurkitzeko, da hotzotzian iruditzea esartzeko, ez? Herramienta hori dauka eta hola oitxu naiz, ez da gizatik itxoten. Hola oitxu naiz eta nahi balio dozt, ez? Ikusteko ostia, bileukot, azkenean etxian partiduan ikuste duzu, eta bakizu gutxi gora era ze talde klase dan, ez? Baina nahi laguntze dozt, ez? Ostia, bloke bajuko talde bat bileukot, altuko bat, ero posesio eukiko daena, ero joku zuzen eukiko daena. Orduan baitza bideoa ikusteakoan, osea, bideoa ikusten hasten izenean, jakitzeko baita zen bila jumina izen, ez? Batez be hori. Baina, nahi datu apaino, partidua ikustea hor dago, ez? Baina kondizionante hori zegoen, ez? Cabrera sala lateral eskerra, orduan horre asko kondizionatzen, eren dibujo dan aldatzen zegoen, erasuan, ez? Bestetan, iruko salida bilatzen dau, baina erdilari bat sartuta zentralen artean, o lateala eta zentralen artean. Baina kasu honetan bi erdilariak basekun mantenduko ziala barruan. Zer da, Cabrera sartzen dana eta alde baten latealak altzen dago altura, baina bestian estremoa gehatzen da zabalik, ez? Orduan, desiente aldatzen dago, ez? Plana. Osea, gure Mateusen eta Marion jokabidea etzan berdina izango partidu horretan, ero beste baten. Karo, guk itzen duen puesta en komun horretan, pizka gure aposturak itzen du, ez? Osea, hau ingo dau, ero baitza gero jarraitzozu zure bezalako taldien kontra zein da, igual talde batek doble lateral, ez? Eta holako apostura batzuk itzen dira, ez? Ikustozu igual, jokatu dau Valladolid Albacete, eta Albacete izin lehike gure antzeako talde bat, ez? Gauza batzutan. Orduan, ostia, ekiponen kontra zela jolastu zean, ez? Eta ero ze 11ako ze tendentzia duken, ez? Emaitzak zela datozen, hori pixka kontutan eduki da, ez? Talde batzutan. Nahi datu horre laguntze oste, lehenengo analizis bat itzen, geho partio ikusi, eta ero ikustu Pablo kindako analizisa. Pablo nahi ikustu, ze Pablo oso zehatza da, orduan, zerbaiteki ezin bost, Pablonak laguntzen dozt hori aurkitzen. Nire euskat igual, salida balon, eta bost irudi, ez? Eta bost irudi, eta Pablon informiak esatozt. La tendencia es la asociación Víctor Ruiz-Sergio Gómez, ez? Lo que más se da. Orduan, ostia, nik irudita juten izanean, ostia, igual, irtera hori bileukot, ez? Eta bost horretatik, gero igual, ostia, 20 hola dia, ez? Da bost honek ez, orduan, bost horrek igual kendu, eta horrek hartu. Eskerrik asko.
Eskerrik asko.